Kaixo, gure proiektuaren izenburua hau da. Ari zikloko virtualizazioa biki digitalen bitartez birtentzat. Proiektu honetan, Álvaro Txartek, Josu Erretolazak eta Aitor Berezi Hartuak hartu dugu parte. Jarraituko dugun gidoia honako hau da. Sarrera txiki bat egingo dugu, helburuak ikusiko ditugu, proiektuaren garapena, enpresarekiko lankidetza, ondorioak komentatuko ditugu, transferentzia nola egingo den eta azkenik harremanetarako informazioa emango dugu. Proiektu hau Bidebieta eta Birten arteko elkarlanaren emaitza da. Bidebieta, Birten zentro kolaboratzailea da automatizazio eta robotikako zikloetan. Hau da, Birteko Ariko ikasle bizkaitarrek Bidebietan egiten dituzte saio praktikoak. Elkarlan horrek, zentro bakoitzeko errealitatea kontutan izan da, hausnarketa bat motibatu zuen. Bidebietari dagokionez, azken urteotan hainbat maketa garatu dira. Maketa hauek, erronketan lantzen diren edukiak eta ezagutzak modu praktikoan erakustea ahalbidetzen dute. Argazkietan ikus daitezkeen maketa bakoitza, erronka bati dagokio. Birten, urrutiko hezkuntza eskaintzen den enean, ezagutza teorikoak praktikan jartzeko simulatzaileak bezalako tresna virtualak erabiltzen dira. Horretaz aparte, hainbat saio presentzial egiten dira zentro kolaboratzaileetan. Horrez gain, Bidebietan, biki digitalen inguruko proiektu baten hartu genuen parte, eta baita teknika gandolatutako eraiki zure laurategi virtuala erronkan ere. Esperientzia horrek, biki digitalei buruzko eta simumatikeko oinarrizko ezagutzak eman zizkigu. Proiektu horretan, UR baten lan eremua handitu genuen ardatz horizontal baten bitartez eta prozesuaren biki digitala garatu genuen. Horren emaitza bideoan ikusi daiteke. Gauza korrela, eredu bakoitzean utxune edo oztopo batzuk identifikatu ditugu. Eredu presentzialean ikasle asko eta maketak gutxi ditugula, eta askotan botila lepoak sortzen direla. Eta urrutiko irakaskuntza ereduan maketa errealak ez daudela eskuragarri, eta ari bezalako ziklo batentzako egiten diren praktikako purua eskasa izan daitekeela. Utxune hori simulatzaileekin betetzen saiatzen dira, baina mugak dauzkate. Hori guztia kontuan izan da, galdera bat egin genion gure buruari. Erabilgarriak izan daitezke biki digitalak irakaskuntzaren praktikarako? Hau da, hezkuntza presentzialean botila lepoak arindu ditzakete? Eta urrutiko hezkuntzan ordeztu ditzakete maketa errealak? Modu erraz baten esan da, biki digitalak irakaskuntzan erabilgarriak dira? Bueno, ba, galdera hori erantzuteko bi helburu jarri genituen gure proiektuan. Bat, Bidebietako ari zikloko lehengo kurtsoko maketen biki digitala sortzea, eta bigarrena, biki digitaletan oinarritutako ikaskuntza materiala sortzea Birteko ikasleentzat. Eta lehengo helburuari aurre egiteko beste bi azpi helburu. Lehengoa, maketa bakoitzarentzako espazio virtuala sortzea, eta bi, espazio virtual bakoitzarentzako prozesua programatzea. Lehenengo azpihelburuari dagokionez, hauek dira lehenengo mailan erabiltzen ditugun lau maketak gure erronka garatzeko. Eta beste honek sortutako espazio virtualak. Lehenengo helburuaren bigarren ekintzari dagokionez, urrengo diapositiban ikus daitezke emaitzak. Erdiko argazkietan maketa errealak ikusten dira, eta bideoetan espazio virtualak martxan eurentzat programatutako sekuentziekin.
Helburuetara itzuliz, bigarren helburua ikaskuntza materiala sortzea zen. Horretarako, alde batetik, maketa eta espazio virtual bakoitzean oinarritutako praktika bat sortu dugu. Eta bestetik, espazioen inguruko informazio baliagarria bildu dugu. Hala nola, bakoitzaren sarrera irteerak eta eskema elektrikoak. Enpresarekiko lankidetzari dagokionez, Simumatik izan dugu bide lagun. Euren laguntza izan dugu behar izan dugu guztietan. Emaitzak eta ondorioak. Proiektua motibatu zuen galdera da. Erabilgarriak izan daitezke biki digitalak irakaskuntzaren praktikarako? Erantzuteko, bi errealitateak izango ditugu kontuan. Uste dugu, bidebietan erantzuna baiezkoa dela. Baina ez dugu ikusten birzen kasuan oso baliagarriak izan daitezkenik. Zergaitik? Ba, errealitateak ezberdinak direlako. Birzen irakaskuntza modularra da. Hau da, ez dute erronketan lan egiten. Horrek eskatzen du praktikak zehatzak eta gidatuak izatea, eta beraz, maketak ez dira oso konplexuak. Bidebietan ordea, etasin eta erronketan egiten dugu lan. Maketak diseinatuta daude ikasleak modulo guztietako edukiak lantzeko, eta beraz, maketak konplexuak izaten dira. Testu inguru horretan bai, interesgarria ikusten ditugu wiki digitalak irakaskuntzaren praktikarako. Eskuratutako ezagutzen transferentzia. Sortutako dokumentazio guztia teknikaren weborrian itxiko dugu. Diseinatutako espazio virtualak eta euren programak Simumatiken plataforman egongo dira. Aurkezpen hau teknikako weborrian itxiko dugu eskuragarri. Beste barik, eskerrik asko.